Harri gustukoena, zein izan duzu? Ba, lehenengotik zilindru eta bolia. Da gero ia leurek, bai. Gero leurek. Behin kubiko gina zeintzen markak egiten da, hartu nebanin nebetzako, barren duzten bat egin urten zen beste egin urten. Lehenengotik kubiko gorroto, baina gorroto. Osa, nik idoaz egitea txapelak zilindura egin eta bolia egin kriston bentak egin du, bigarren nahi, eta bigarren eta hirugarren kubikoak egin idoazik. Entzaik. Adibidez, Gerniken, 105 jasuna joan, 5 minutuen berrota beratzi. Bigarren gatu zen jaso egin berrogei. Beratzik egin jota zen, bigarren nahi. Boli egin gendu nik gota 6, 5 minutuen, 105ko boli. Bestiko gehi. Da kubikoak egin gota idu eta berak gota 5. Berak egin duen hori kubikoak egin. Osa, kubikoak egin zuen desastre bani. Desastre, baina gero, behorrekin benga eta benga hori izeta saldu zenien, ba, jarri nitzuan, da, gero ia bardin guztan, harri bat izen beste bat izen, Eta teknika oso diferentea da batetik eta bestera. Bai, da, indarra muskulatura desberdin egiten dabe, indarra desberdinak. Ez da, bat egiten dago gerri lana geisha, bestate besue edo hankak edo, holan, bai, desberdin da.